Historia hau lehenengo aldiz irakurri genuen Inones Inoizez izeneko Iban Zalduaren liburu batean, Ama izeneko ipuin edo relato batean oinarrituta dago gure laburra. Asko gustatu zitzaigun relato hori, uste genulako pixkat zeukala holako elementu batzuk edo igual gure produktoraren hainbat proiektuekin lotura izan dezakena, baina aldi berian beste ate bat irekitze zuen eta guk urtero pare bilera egiten ditugu ideiak eta pixkat planteatzeko gure artean eta hori ekarri genuen mahai gainea beste batzukin batea eta esan genuen labur bat egin daien dezake honen inguruan eta nahiko ados ikusi genuen hasiera puntuak ere bazeukala zerbait eta hortik sortu zen uste 2017an edo izango zela hori, ezta? O 16an igual? 16an. Eta gero handia tarteko eta gero trintxera ontxe amaitzeke daukagun ja oso gertuko den zea proiektu hori tartian, bien artian grabatu genuen laburra izan zen. Badaude ipuin edo eleberri batzuk agian errazagoak dialak egokitzen eta beste batzuk zailagoak, ez? Eta gainera askotan ez da lehen impresioaren arabera, badaude liburu batzuk iruditzen zaizkizula irakurtzen dituzun momentuan agoso zinematografikoa da eta gero astentzea, ez? Agian egokitzapen lan egiten eta ikusten duzu etzala hain zinematografikoa, ez? Gero hor, zu zinemagile bezala baita ere, nolabait zure lehentasunak edo ipini behar dituzu, ez? Edo zer da zuri historio horren inguruan gehien erakartzen zaituena, ez? Orduan, hor ja, bakoitzak bide batetik jo dezake, ez? Saiatzen zara, igual, atzera begira jarri eta esaten, guazen egitea zerbait ez duguna egin, ez da? Baina aldi berien ikusten zu komunikazio handia dagoela egiten ari zaren obra berrietan, jakinik baita nahi izan duzula pixkat alderatu aurrekoekin, ezta? Beti dago hor antzekotasun bat edo lotura bat buruak berdinak dialako, ezta? Eta inkitudeak berdintxua dira eta... Nei behintzat oso interesgarria iruditzen zitzaidan nola jorratu subjetibitatea, ez? Azkenean zineman askotan eta film askotan ikusten den zerbait da, baina gero jartzen zeanean ez da inerrexa batzuetan subjetibitate hori edo nolabait pantailan ipintzea, ez? Eta historio honek nik uste eta aukera ezin hobea eskaintzen zigula subjetibitate horretan edo pixkat jolasteko, ez? Eta gainera horrek agian lotura daka gure azkeneko filmarekin ere bai, baina justa horretik grabatu genuen eta alde hortatik bazen baita ere gauza batzuk frogatzeko edo esparrua, ez? Gero gehituko nuke baita ekoizpen ikuspuntutik ematezuela, ze beti da bai ematezu, baina gero ez da horrela, baina neko erraxa egiteko. Hau da, txikia historia, personaje gutxikua, aktuala gaur egun kontatzen dana, gugentozen handia egitetik, izazan jale hoitzela, trintxeran sartu behar ginean, beste jale hoitzel bat, historikoak dianien, hau da, iraganeko historia, horrek asko nekatzen du, ez da, ze azkenien nahi duzu egian tekostasun bat eukitzia pelikulak, eta horrek zan nahi du, zuk bizi ez duzun garei bat tokatzen zula bizitzea, personaje realekin, ez danak, ez da, baina batzuk tan bai, hor da ez duen gauza txiki bat. Gauza txiki bat, hemen, kontrolablea, eta gainera historia gustatzen zaigu, ezta? Gauza guzti horiek batzen dira. Eta gero, aktoren aldetik ezagun zaharrekin ere bai, ez? Azkenean protagonistak edo hiru direla esan dezakegu, ez? Badago Iñigo Aramburu, ez? Berarekin lan egin genuen Handia filman, baina gero badaude baita ere Maria Sumpagoaga eta Itziar Aizpuru, ez? Beraiekin Laurogei egunean egin genuen, eta izan zen pixka bat berriro ere beraiekin lan egiteko aukera ezin hobea, ez? Asko gustatzen dugu Aitziber, nahi genuen beraiekin lan egin aspaldianik. Hor daude, betikua, esaten jo, ez gara gurutzatu, baina nahiko genuke zerbait egin zurekin edo, ez? Eta igual elkartze zara, edo telebista saio batian, edo ez dakit nun, edo entzerki dugu batian. Gero kastinen batian ere parte hartu dugu. Kastin batian parte hartu dugu, zonde egin zuen, eta esatezu beti, egun emantian egin behar dugu zerbait, ez da? Eta
ikusi genuen ez zegoen arrazoiren bat, ba hori, ez? Ekiditen zuna, ba berarekin lan egitea, ez? Baina, bueno. Eta hori, eta azkenean, zenon, bueno, personaje txiki txikia da, baina bueno, Etxiberrek hau, osea, oso ondoin behar du arazo gabe eta hola izan zen, ezta? Oso importantia rodaje batien eta egotia, ez dakit, feelinga, ez? Gustua egotia jendiaekin eta bueno, ba bakizu hau aktore hauekin eta ba bueno, eta beraiek ere zu ezagutu zaituzte eta bueno, ba pixkator badago konplizitate bat, ezta? Horrek asko egiten du. Horrek ez du berez pelikula hobeagoa egiten o ez du zertan hobeagoa egin, baina rodaje prozesuan laguntzen du, ezta?